Hau arratsaldeon eta ongi etorri Xbox Game Showcase 2026 aurkezpenera. Urtero lez, gaurten be jarraipena ingo dugu, bertako jokuek ikusteko gogotsu gauz eta ia zer erakusten da ben. Eta bueno, berdon gauz neu eta zelanez, Aritzeta Damian, ize urtero lez ez, esango neke, azkenengo ja 5 urti eta nolako eso zer ibili gara aldugu neurri zen, udako aurkezpenak jarraitzen, normalien Xboxena da jarraitzen dugune, ze urtegi aldetik COVID datuzkune da, beti da igandietan, hartzaldeko 7etan, orduen aproposa hau ezin leke izen. Baina egize da, egunotan beste hainbat aurkezpen egon dizela, eta nahiko potetik nitzago, ni oso gustora nabil, ikusten, indizen iragarpenak zer erakutsi da ben, bai PlayStation State of Play zen, ostiral gabaz ikusi aldizen genduen Summer Game Festen, gero, tartin egon dire beste hainbat aurkezpen txikiz haue, baina honek izan dire nagusizek. Eta, ostras, egiz izan aurten oso pozik, aurkezpen potentiek, ritmo atletik oso onak, iragarpen igual gitxigaz, egiz da lehen aldiz ikusi dugu zen jokuek ez dizela horren beste izen, baina bai erakutsi dozku ez, itxaroten gendu zen beste hainbat bideo joku, datak itxi dozku ez, hori garrantzitzu dela beti datorrela ondo. Eta egiz izan, nitzako pasada bat, ez dakitzuek Aritz Damian ikusteko aukerarik izan duzuen, bate-mategaz flipetan geratzen zarien edo. Nik asko ez ditut ikusi, State of the Play ikusi eta adibidez, eta horre bastante erakarren ninduna God of War izan zen. Zan genuen pixeta raroa izango zen Kratos kendu eta orain protagonista face hartzea, baina itxurak erakutzi dunez oso itxura hona dauka. Beti zela grafikoki portentoa da, baina parte borrokaz gain magian parte hori sartzen da, eta nik uste oso itxura hona daukala. Gehiagola esan da, beste bildurrezkoa bazan, izen ez banez konfunditzen, hil izan laizke. Bai, arreke atentzioa mantzin, nahiko berezia ematen zulako. Eta ja, hortik gehiagotik, ez naiz gogoratzen, seguru, bat ikusi eta atentzioa eman ditela, baina txanda bat zaiteot Damian eta gogoratzen naizen. Ez ni aurten nago landerrek ipintzen da benera, eguneko egun, eta gaur justo etorri naiz, hori, zua dakizue, baina berez etzan nire almenekua, asmoa igual bai, gogoa bai, baina ez zein neban etorri, eta azken nire menago, eta posposik, abere ikusteko, baina egia da, niri bai gainera etortzen da bilkit pixkat olatua, hainbeste joku eta hain denbora gutxi, eta oin nabil lehengo aldiz asko nabaritzen hori. Osea, benetan wishlistean eta hartuko nituen jokuak ez nabiela hartzen, eske badakit ez dutela jolasteko. Bentsate denbora lagatzen nabil. Badakit lehenago ere beranduago jolasteko dela, baina joder. Alde positiboa baitu, Damian, aurrezten aizen diru guztia. Hori bai. Baina ez, alatabe emozionatzen naiz, jokuekin eta gustora ikusten ditut, hori gero, pena danak ezin gozatu alizatea, ero bentsatez bere garai egokian, ez da gitu. Nire aldetik, barritxek epatu gena, God of War barrizek ikaragarrizko itxurideko, flipetako da. Ez dakit, nioz jokatzeko aukeriko dugu, noen ja PlayStationek barriro batxiren da bela, PC-ko jokuekaz. Baina, bueno, otxokumen bideo joku ebe, Wolverine, Marvel's Wolverine, oso itxura honagaz, topera, oso doltxue, nire aldetik ikaragarrize. Eta gainera mote zeban baseukala, ez dakit, etzala dana berdina, olako aldaketa, kombo pilo bat, inguruarekin interakzio asko ikuste jakon. Nire beguztau jatan, ez neukan egisa esan esperantza hondirik gure superheroi txikitinuan bideojoko honekin, eta benetan guztau jaten. Bai, nire bai, grafikoki astakeri bet iruditzu baten, eta ez dakiz agatik antxarte den kutsua da hartu netxan adibidez, Bai. Misoniaken bideo joku, Spider-Manenak oinartien mundu irekikoak izan dire, eta bai, badeki otxokumegaz antxan dizez, erikusi handizez, zentsu askotan. Baina hemen, batez be ibilgailu gaineko atal hori ez lan da behien saltoka auto bat tibestera, furgoneta dokame bat tibestera, zelako aksinozko estenak motetan da besan orokorrien ingurune danagaz, pasan milego zabeiz pasetan aldi berien, dana ondoen je, pastak eribet, hori benetan, jokatzeko moduko amoten dugu, eta ia, batez behar rendimendu atletik ez lan da bie, suposatxo PlayStation posterako ondo helduko dela, baina, hori dana
topera gurra moten mobitzen ibiltzie, ikaragarrez ez, Sonicen aldetik eta PlayStation aldetik egizizan. Eta gero hortik kanpo, Summer Game Festen, igual hor bai egon ziren beste hainbat iragarpen potente, nagusize azkenengoa izango zen, amaierakoa, Final Fantasy VII remakeen hirugarren atala, Revelation, iragarri bien azkenik, ez da zen inungo sustekoa, da nok jakingo datorrela, eta segurunik egunetan ikusko gendule. Baina txete, erakutsi da bez, zer nolako itxuri dekon, grafikoki euroko bizen nahiko antzeko dela, baina oingoan mundu ireki, benetako mundu ireki bet aurkeztuko dozkule. Final Fantasy VII originalien ibili ginenok badakigu ez, lan aldatzen den joku ez, lan doan edatzen, eta moten dugu eurreko, oinartin presta bendana, ja boro bildu da bela puntu honetara heltzeko, eta eskaintzeko esploretako mundu zabal bat, eta grafikoki ikusgarri zedana. Bestalde ganera, baiestatu dabe, plataforma tanatan aldi berien estreniko dela datorren urteko udaberri zen, ez da izango bakarrik PlayStation 5erako azikera baten, eurreko bi atalak aspazizan moduen, PC-erako, Switch birako eta Xbox Seriesetarako biko dugu, osak hori posteko asalantza diparik. Eta horretaz gaino lan potentiek pasizirenak Summer Game Festetik, segurenik Resident Evil Code Veronikan berregitia, kasu honetan Veronica detzen da, besterik barik, Resident Evil Veronica, atorren urterako prestetan da bila. Alde bat edin zule, Resident Evilen beste remake bet, ondoingo dabe, eta itxura politzeuko dugu. Baina, azteko grafikoki aztakeri bet, bai? Moten dugu, re-engine barriro da bezin erabiltzen edo urrengo bertxini batera salte dizen edo, pasoin daben edo, baina oso itxuronadeko grafikoki, eta ganera, aukera hona da, Code Veronica oso maitatu da sagan, baina bere hobetzeko gauzakaz, ez, estren esan, bere gara izan, eta gero okiban, de hecho, hobetutako berzino bat. Remiko negaz gauzak ondoin izkero, eta moten du ganera Resident Evilen talde nagusi ze dauela atzien, guztietan nahiko txukun alda baino horregaz, osake ies lan atorren urterako. Gainera azken remakeak ondo. Gero komentatu da, Damian. eso es lasai, komentatu da hori, God of War Lofi be, ez da git, bizkate zero set desberdina igual eskentzen dozkula, ikusiko dugu, jarraitasun horrekin, eta, bueno, esan behar da, Deborah Wall badukala bere tiroia, zentzu hortan, hori representatzeko, hori guztau jaten bastante, eta zela da, ez dugu komentau, zube onimusiakin oso berotuta, ez? Bai, ni topera, betxetazken nien bati Mosku, horren zain egon nintzela, iraiaren 25 estreniko da, eta demoak kaleratu da bai, eta demoan ibilna, jota fuego, laburtxu da, baina oso sonto dago, eta behin da barrero jokatzeko moduka. Eta niri asko be tiratzen doz kontrol resonantek. Beira, hori ikusi behar nula, eta Jo, niri bentsat, aurreko trailerian benetan gogua piztu zoztan, eta, beberotuta. Hor, justo, onemus epatu dutela, iraiaren 25erako, kontrol iraiaren 24erako, gero hortik badago besteren bat, Rayman Legends Retold deko gurri zen baterako, Wolverine bera, otxokume be, ustot, 25erako dekogu. Claro, danak GTA gaitxiki eseitzen, eta azkenien iraien emoten dugu pilatzen dizela aurtengo estrenaldi potentetareko danak, Aste pakotxien, bat, bi, besteren bat, Osak, ez dakizan aurtengo ekin horbe jokaldiz, Claro, igual kontrolek deko arskurik handizena, ze remedi krestona da, kontrol eurrekoa besondo bizan, baina tiroik itxien igual horrek eukileke, onimusa bai, baina beze Capcom dagoelako enpresa supersagune dela. Orduen... Bai, pixa sufritu ezake bai, kontrolek. Bai, jokuak eurak pixkan nitxokoak izan daizkez. Bai, ez da, otxokumena adibidez, personaia supersagune eta PlayStation joku bera ganera, esto marketingeko da batxien, horren mobiduko dugu pila. Claro, PlayStation 5erako da bakarrik. Gero beste danak, eta badago besteren bat, ontsa momentu nestekot buruen, baina egun horretan besteretan dana, osak, izango da... Silent Hill Townfall, iraiaren 24erako datorre bai, osak, pasada bat. Eta Xboxera itzuli, ze ja 2 minutu tardin da azten data, azkar ze espero ez dute? Eusen nahiko zenuke dikusi, gaur? También bakio, segotako zuen, baina... Eta nire bai hori. Ja ez. Ez dugu epatuko. Ez, nahi duzuen esan. Alako tabu moduko baten bilagatuko da, ez? Nila kenduta daka burute, hori. Horrekin ez da jolazten, gaixo. Nahi da betaratzeko. Otzian eta momentuan. Ez, nik uste dut Xboxen aldetik
danok ezin espero dugune, edo bentzat jokurik potentiena zalantzari parik The Elder Scrolls 6 dela. Ondela, ja zenbat urte, ja beti ez dut noiz iragarri zen, baina... 2018 izan egon zan super trailer hori? Bueno, trailerra ez teaserra. Uste dut. Tristea Teaserra. ba. Teaserra. Oindala 8 urte, ja. A ver, noizko zen? Ez que ja, ez tezko gogoan, karo. Hori dauka buruan, ez dakit. Bai, 2018ko eiruen, osake, bai. 8 urte. Igual paseleke, igual egon leke, baina nik uste agertzekotan tizarren bat izango gala, ez dala izango alako aurkezpen. Eso es, joku egin da, bueno. Ja. Ara, nik esperiko nituzkenak, gaur sorpresa gustora hartuko nituzkenak. Alo berri bat, ez da eta inarreza ikusten, baina, bueno, gutxienez teaser edo trailer oso aurreratia bat atetze, eta bestea remake bai egon Bai. hortik, claro. Campaign... Ai, bueno, ez da eslan damaz. Igual ez da... Eta ero bestea da Wolfenstein izaten egon baino ez, Fallout berri bat. Zea, laua atera zala ja denbora bastante da, bueno, gero 76a ontzan, baina baki udan zertza 76a. Baina, bueno, ni bintzat... Leke bai. Eta, bueno, hasi iten da, eta pantaia zaldekutuko, ze uste eskarra ematen nahi dela lehenko hogeita usturtatik. Nire aldetik nik ez dut komente da, Wolfenstein epatu oso baritz, nik uste dut igual egon lehikela, ze zorrumurok entxugen duzen beste Wolfenstein batenak, eta Arkaineen Marvel's Blade, erakosten da ben porfi. Ez da holan Blade bera niri sin más, eta horren beste guztetan, baina Arkainen jarratza izan da, ikusten da jot. Eta hortez aparte, Persona bertu diko, Persona 4 seguro agertuko dela, eta igual, Persona 6 teasertxu bet, jausileke. Norbait ikusten nahi da txatetik, horrez, feedback ematen diguzu ez zemoz daun volumena, aurkezpena eta gure gotzena, zer igotzen nahi guzen duten zer gestea, eskartuko da. Bueno, 18 pila bat, azteko. This is the Coalition Emergency Broadcast System. There are reports of multiple tremors causing minor damage across Kelowna. Stay sharp. Don't let them surround you. There should be more guns in the trunk. Here, No, strap yes, these what? on. Bai. This isn't enough. We should still head to the police station. We're gonna have more firepower there. Right. Yeah. It's about 2 blocks. Sinkronizatzea aldera, lehengo pertsona ateratzen danean hitz egitera Watch for civilians. esango dut eta ardara bakizute. Ondoni dago, grafiko kibintzen potente dago. Idei. Ground's opening. Ematen du kokatzen dela nahiko gaur egunean, ez? Kotxeak Kotxe eta gaitik, beste jar softwareetan halako etorkiztun bat ematen zuen. Eta hau ja, Bai, hau da berez, inbazioan Aha. egune izan zen. Ez dut lori askori kontrolatan egizan, baina berez idei hori horti dator. Belengo erasoan egune izango zen da. You see that? There's something big! Like huge crab figures picking up through the street! Just the adrenaline, kid. We need to keep moving through the underpass. Let's get moving. Let me see what I can do. I'm at the pan safe. I need backup. These things are all over me. More tremors. Any gears out there? Anyone that can hear this? Todo squad guztia da, nega. Bai. Target surface. Open fire. Hori? These are goddamn breach points!
Reloading. Cover me. No, ni ez da motosarrari, baina beste dena manten ditzen, ez? That gear's Momentuz kutsilloa daukate. which way? It's on the other side of those apartments. At least that thing carved us a short. Bai, honeta bat, ez? Da hori. Bai, bai. Through here. Too slow. Bueno, ez da ja betiko jantizek edo izango zen, txibela horaz. Ez hori da txarra, ez? Preludio batena. Asmatu zeinke, baina Ja. pasatu bari. Ja. Nice shot. Where the hell did you lot come from? We heard your distress. Argiztapena da oso ondo, orokorrean. My ass. But we need to make ourselves scarce. Bai, eta politxa da, ez? Oso noventero, Bai, Bai. Ez? Bai, bai, bai. Liburua ikusten dazu ja, ez? Ipurtziko pantalla, onbixak, bai. incluso gauza batzuk Fallouten reditoa badaute, Ja. eta... Así que napetzen fala Nik da, ez. nolako ikurrik edo rekonozi dute, baina... We're protecting some survivors nearby. I was about to get back when I got cornered in the hip. Arjola zeitzen du grafiko behaua, baina formula berdin-berdina, Egia da baitare existu baldin badauka zertarako aldatu, baina... Bai, eta gana, azkenean ez dugu Ja. zialakorik ikusten, ez? Gearsek bai karban iraultza bat, hirugarren pertsenako koberturan eta ez, mundu honetan denien. Gero antzeko flonpillak dira zen, baina gaur egun, ez dago. Hori tipikoa, lehenengotik grana botatzen zeun unean, isteko. Reloading. Ez gana prekuela formatu negaz asmatuko da, ez, ja... Egitea, ikuitu guzela, Gears of Warrak ez da guztiz astute geratu, baina... Jente barri asko sartzeko oso apropos izango da. La formula erakargarria, osea, Bai. funtzionatzen da mekanikoki, hori badakigu, Bai. eta bain estetikoki be, unete du. Kanera, En espada, bai? ez, suposatzetik gaur esango da bela, ze horren inguruko... Zurrumurru ekentuten gabeiz aldekoa da kontrakoak, PlayStation posteko bersinia da bela, claro. Gainera, showcase eta gero dago honen berezi bat, ez? Hori da. Epa! Our roads converge again. Marcus Phoenix. Vale. Orantxek logoa atera da nerean, bazpare. Bai. Nire bentzera noa. Bai. Ondo, Osea, betiko da, baina... Zer uste gizu behar honiko ez. Nei momentu batean bai geratu jate jendi, eta aurrera bota izan du. Plataformak. Project Zedit. Ez da aipatzen, Game Passekoak, lehenengo uneti, baina plataforma PlayStationa ez dut. Welcome to the Bueno, Xbox Game sarma. Showcase. For the past 25 years, Xbox has delivered some of the greatest Ja. games. Zarraroa, Spencer Barik. Games that changed what was possible. Games that brought players together and games that defined generations. Xbox was built on the spirit of creativity and heart. And as we kick off the show with Gears of War E-Day, it's only fitting that as we return to Xbox, we return to Gears. So today, we're announcing that Gears of War E-Day will be an Ahí va. Xbox console Ahí va, exclusive. beira, Lander.
Ja, es que... The core of Xbox's Jeff Grab edo great agertu games, zan and that's esaten what today PlayStation is all posteko about. We're going to show you Persino more gongo than dela, beste 25 batzuk titles esatzen from dago bat creators entzela around the kontu, world, baina... followed by our Gears Direct. Ba, ez da bai atxo egon da horren inguruen. Enjoy the show. Da bitxo, eskenean, kanpora... Multiplataforma Javier Soniri izan da zu PC-en ez dituzu atatzen PlayStationekoa, ba guk ez PlayStationen. Ja, Bai. guztiz. Ja. Do I remember the moment my powers came in? Bueno, itxura politxa. Bai, Well, I was being crushed to death with seawater and mud and manure, whilst holding onto my sister's hand. I remember her fingers gripped so tightly in mine that her nails drew blood. Until Ez dute Premiere jarri, ez? Ez ez disonatzen ze jolaz izan I ez. lost her grip. bai, ez da? Ah, bai? Bai, jarri Ah, dugu. bale. But she stayed away. Justo bai, etxo, asmatzen espana bien. Ah, Fable da. Oh, ja. Does stick in the memory bit, yeah. Horren ez da jarez. Ez? Ah, ez da Izan. Fable. Edo bai, I bai, know bai. why you're here. Earth Mars. You want to Ba, talk beste about pertsona izan orkesten nagoaz. Bai, Fable Fable. da, bai. They're not real heroes. You ever seen a Wait. legend in the flesh? All that power, how do they use it? Killing mindless beasts. Fighting petty villains. None of that matters. Look what the guild shut out. A real hero knows how to wield power. They don't waste time on trivialities. You're back. And dressed like a twat. Got more important things to worry about than vegetables. A hero knows how to live with their choices. Oi! What the fuck was that? Well, I was just... Just sent my brother into the infinite fucking abyss without even asking permission. Remorse. Remorse is for the guilty. Bai. Oso ondo nire dago, Bentsat, cinematiki bentsat. I will tell you what I told Eta arpegiak eta ere animazioa eta oso ondo. Albion is broken, and I'm going to mend it. Albion doesn't need heroes. It needs a hero. You're a monster. And that hero is me. Baki atarren urteango dala, así que... Nori da, txairako. Hau bai, PlayStation Bueno, mostrako. ja anuntziatuta zeukatelako, ez. Aia. Ja. Bueno, lehenengo bizi potentiek, baina ez da gutxen gendu zen. Ja, sei zagotorren. Itxura hona, Vale. Fable honek, Halo, Pasan ba. ordua. You've heard the story. Zate remake, Halo. The Chief. Stuff of legends. But that's not the story I'm telling today. This one, you Epa. haven't heard. Op started simple enough. Drop in, grab the goods, get out before anyone noticed. Well, guess what? They noticed. Ba, suposatzen bizinio barret zengo dela joku remake edo. Segun behar ziren eduki barrezek. Now you ready to get to it? You serve long enough. You learn to read a battlefield. This place, Grafikoki oso ondo ikusten. more of a freak Bai. show. Bai. Eta hori iragarri binen eta horren beste guzti, baina... I know freak. Pizka kartuniz, hori izango da baita hobeto renditzeko. Pertsonaia bai ikusten dira, baina hor eszena ikusi dana... Bueno, kartuniz, tipa eta aurkariak, ze adibidez...
tipo beltza dana oso ondo ikusten da. Bueno, bai, baina bai dauka hori kartun Bai. rollo bat. Netzak gero hobeto sartzen da, gutxeo exigitzen da motorrari, igual ideia no da. My advice. Bring a Spartan. Esto es ondo, potente. Osea, kooperatiboa beste honega zengo gazta, gero bigarrena begartzen dula, tipo, beste baltza. Chief, you ever get tired of being the strong, almost silent type? No. Uztailerako eta PlayStation musterako dana mantendu itzen da. Baina, uztailea. Eta Steamene bai, Osea, ez da PC-en esklusiba behaien plataforma, Steamene bai. Bueno, baina, beti izan da hori ja, There's something on this island. Aso... Saguna. Bai, arratoiena. A Plague Tales. You and my father found that island thanks to me. There's more to this than you understand. Baina hau garaiz zaharragotan ematen du izango da. Bai. Ez burdinaroa gaizan dela. Simbolo horrekin eta. No, A sword keeps you alive. Gero RJ feudala, Baina aurreko A Plague Taleetan olako borrokazian? Ez que ez da Look at this place. Ez beste bezala izango da, sogona. Baina, ostras. Euren God of War. The final confrontation is about to begin! Where are the others? Ezra's dead, Lenny. They're all dead. Grezia ala ematen du, hor ikustitu dugun solda batek. But you couldn't have said, hey, Lenny, you know those ancient death curse rumors? Well, maybe they're true. Sit in. Bai, Plague Tale. Bai. Baina asko aldatzen dute. Ondo, Bai, baina ni bintzet askora jartzen honek. Legacy. Eta horten bertan, Abuztuak 27an. Txurana. Epa, persona. Lehenengo, igezea gutxi ginen zara, oso ondo ine, baina... Hau bai, hau ondo. Aposta. Where are we? Feels like we're someplace totally different. Berregitea da ez, Lander? Edo berri bada? Bai, berregitea, blogorena da. Hau berez PlayStation bizen ez duen. To wield a persona is to wield direct control of one's heart. And the heart is strengthened through bonds. Doesn't it sound cool? Someone had to see that. I'm glad it was you. Was that supposed to be him? Good times never seem to last long, do they? Izaneko errezitiko dikin remake, personal hau gutxikitzu gabe, ez? So, shall we? Digital lipia eukin, eduki asko eukin. Eskala txikitzu deko, osak, nik uste dut remake bat eitzeko, brintzeko perfecta izan da. Then that means Senpai got killed by her other self. No! Get out of here! Don't look at me! Does that mean you're just gonna stuff me back in your head and pretend I'm not Rhea? I can't! Zanuke aurreko pertsona asko ikusi ditutela Game Passean. Aurre aterako dute? Ba, suposo txo baietz, Ze ganera orkestra honetan ebilitze da diana. I'd like to help too. I'm not running away from this. Ondo, txirona ego. But I have no problem taking down shadows. It's over! So yeah, I'll be counting on you, partner. Then let's team up and catch this jerk. Let's end it! Here! Go! Persona! Perfecto. Y venegas, pues que también ya se agarran al teaser chugado, ya. Pues... Eskontu egunetan filtrazin asko gontzela segarrenanak. Eta segak, de hecho, kentzeko eskatu duz. Orduen egiazkoa ez la petxe biologo.
State of Decay izan leke. Bomba bat jaio kasotakin, eh? My friends and I used to argue about what ended the world. Bai, State of Decay, 3 izango da. A weapon. A virus. Something worse. It started in quiet towns. Empty roads. Places the world forgot. Guys, I found a nest. These survivors found each other, built walls, pushed back against the night. We'll always have each other's Kooperatiboa back, izaten da? Bai, because the world has become more gusto bakarka zen kooperatiboa, ni ez oso gitxi ginez joan da listo, baina... The dead aren't just wandering anymore. They hunt. In the end, it doesn't matter what you believe. What matters Ikusi zen jokuen grafikoki, bastante potente, ikusten daia... Belaunaldi zen ondo sartuen dauzela, da hasi dizela behintzet. Eta bat Lander aurreko belaunaldiak ja atzera utzi dituztela. Hori bai, hori da. Azkenean dan joku, igual ez da ikusgarri zina, baina dan joku motarako, ostras. Beira, 2007 eta hori PlayStation boss bai, Zematen du potente hoiek Gears of War da bezalakoak ingo dituztela esklusibo. Igual ja data batetik aurrera asko dizela hortan, ez dakit, Hona, 2007-ako zen, Orduan. Ja. Hombre. Urteia, telefikazionaz. Ondo, baina... Ba, nik gogo daukate berriz ibiltzeko. Gainera DLC-a debaldekoak gertatzen dituzte, Bai. Ba, bat nahi egunen baten denbora daukate. Ni hastik ere nintzen apurtxu, Oso entretenidu da zan, Eta gero, a ver, segun siento katzen batzun servidorian, Ez dakit PvP bari jolazten lehiken. Ez que xarma dauka, baina segun siento katzen batzun. Horren beste denboraldi espero degotera gokera, And absolutely loads of these, and, well, you get the idea. You could create a cinematic masterpiece. With enhanced camera tools, you could show romance, action, or tragedy. Or maybe just show the world from a whole new perspective. Or you could even just create a place to hang. Literally, if you want. Or you could come together for a party. Or maybe you want somewhere you can just kick. Osa, gehiago mateu DLC-a dela aspektu soziala gehi alako animazioak eta egiteko aukera. Ze eduki propioa baina gehiago, ez? Bai, ez dakit abizen euroko demoraldian eta iragarri da esan ditxo esan gauzak. Aipatzen ez dakitxe, baskaston ziz baz. Iten dabe, Hostia, season hogei. Hogei, bai. Bai, gauza estetikoak eta asko itxan da, Stalker izan laizke? Ez Metro. Metro. There is a liar in Bato these bestia. tunnels. They call him
is not your name. Your name is Hunter. As a Spartan, you were a legend. You stood for something. But where are the Spartans now? To protect the Metro from you. You promised a brighter future for our people. Now, the Norai spreads tyranny in your name. You swore to crush the enemy, to face them head on, and guide the Metro to the light. Horrego nahi patuen nuen eta haure grafikoki ere... Joder. Exodus begor Ja. ondo nio son ikusten da. Spreads like a plague. Eats you from within. Every step and every move. Drowns you deep. Continuar signorare che sono alla bidea dut, ez? Bai. Lies. Osea, aurreko ez dakimen lehenengoan ibilintzan eta gehiago zen kasi superbibentzia gehiago. Ez superbibentzian jolaz badalako baizik eta altzen nuna iten zenu eta aurrera. Baina hau esatezu ezela gehiago maten du akzio purura. Bai, Exodus zen ja ziren apurtuntu horretan, Osa, tiroketa potentea ziren, jente gizaren kontra, musika gizaren kontra, baina hemen... Jo, lehenengoan agoratzen ez, munizioakin sufritzen zenula... Bueno, munizio faltaz, hobetu zen da. Bai. Txuro no. O txairako. Lanak egin edo txaien, ez da besterik. Zetan ibiliko da jendia benduan, ez? Mira, hau bai premios. Bueno, Lander Holzen Games bat, ez? Desde luego. Això hype. Edo ez. Bueno. Eso se turbio, ematen da, bai. Ematen du egan ezin dulako egin txoriak mundua zutan ikusten nahi dula. Eta tibita bat, ez? Ego batean. Bai. Useate, deko antaite Bai? guz gamen kutsu bet, baina asko eskatik hau, asko usteate. Baina, hau PlayStationerako ez adibidez. Hasi gara honela stopera. Gutxizik izango direin segurunik. Edo ez. Handiena bukarako utziko dute, baina nik Call of Duty ez da izango, ze aurkeztu zuten da. Hombre. Koitekmo, hombre. Countless wars have been waged throughout history in pursuit of the elixir of immortality. A champion rises, destined to quell the chaos of this senseless cycle. Gutxank, zema da, beste bat. Gutxank esan ez, ez, Ez bagatzen koitemonan zenagaz. Awaken. Phoenix. Ulong. Zengo da igual. Arribet. Bai. Digarne. Joder. No, Lander. Ez dugu jolaz dute, baina... Gero ez txinatar horrela, ezta? So,
It was you who set the Red Cliffs ablaze. Hor, lehenengoa guztu arrasutxuk ikasla, baina jentiri guztiakola estan ari, baina nahi gondo bizala. Eskiako itek mobea da, tepur bet. Dia ona, baina gero... You're ready for the challenge and the reward of opening your very own cult. Nothing can beat us, nothing can break us, nothing can shock us, nothing can shake us. I know it's Sekta Simulator. Baina Fallout 76, ez? Bai, ez. Teaming with locals waiting to join our family. You scare me? You don't scare me. You better reevaluate your life choices. You pissed off a random person on the street. You want a trophy? Even if they don't know yet. Sekta bat egin eta kuidatu. Azkenean betetu estrategia edo kudeatxe joku izango zela... Mugimendu atzua da ikusita izan lezkezea. Garatzaileak hauntzaren jola zaite dute da. Gotzu laternak. Wolfhouse, Ez da hit. pues. Join us. Bueno. World premiere. Bueno, txeko. A ver. Zenua, berre. Zenua, bai. Azken hori da, esaten ikona. Would see them heal. But what is left in the dark sickens. And some binds cannot be broken. Bueno, aurreko bezala aure grafikoki oso ondo. Densota play egite izala Microsoft God of War baina. Bueno. Azkeneko God of Warra bentsat hartzen baitugu mundu nordikoan egon diana, bai, igual hau. Bila eta otazazpi, aurreko etzen atea 25-ean? Ez Ba, ez da gotala gotoz. Bi urteti behin astea jolaz bat egitea... Peligroso. Epa! A ver. Iru eta maxe, obviamente. Hau be... Sea of Thieves moduen, ez da? Urtero, dela zetxu bet... Bueno, talizaiekoa... Ja, jendia, jolazten gara gustora da, Bai. Build your camp as a team. Hey, life's pretty swell, but in this Appalachian wonderland. Galdetzen dena, Fallout berri bat eutema da, irutamaxeatik aparteana, historio principala o linea principalekoa. Jada motor grafiko berria sartuko dute, o betikoakin jarraituko dute 1001 partxe jarrita. Bai, petze dut aurretik hirugarrenan remake remaster Oblivionen modu. From the ashes, rising tall. When you hear adventure calling, when you're looking for kicks, answer the call of Vault. Answer the call of Vault. Answer the call of Vault 70. Oh dear.
Ni guztiz galdut nago, zer ekarra joku honek, ze DLC hau zen. Gehi bat, osea, ez dakit ja. Utsa remake, Ez arra. alotiruna. Ez? Ez, Doomen DLC-ren bat. Arkeitxiz. Doom ere ez da Doom bat izaten Doom impactuan bete izan, ez, Lander? Ez. Ni ondo dagoela, baina ez da bekin ez olako jartzunek. Ezin nintzen, Game Passien, nizin jo paratien ebazan da horri txindeban. Eta guai, baina... Euroko bizek eiza guztiat, jatezen. Ega proben bierrot ondo, eskatzen da benu guztire, eta... Honek robotan gaineko fasiek eta ez dien arrape. Desde luego, Doom honetan meleko armadatik asko iteute, ez? Zer ikusten dizu zen eskudo atara ibilizen zakezula horrekoa? Bai. Aski historiz eberako existen askori ditzinek izan, ja, cinematik agarrei. Txuro nahiko, baina... Ostra! Baina, klasiko. Bai. The Slayer is alive, and we're going to find him. Izango da pantalla konkretun bat, o alako... Ez dezan remasterra, baina... Bai, horretxapenak, eta azke, bai, hemen... Dark Agesen egin hori bere Slayerran iraganagaz eta jokatzen bielez. Balorti joko da, Aia bete barro. Doom San Fermin. Crazy Taxi. Crazy Taxi... Zaietz, etrei... Taxia pasa horretik pentsatu, hola... San Francisco... Kolore egin da... Jet Set ez litzateke arraro izango ikustela handara, aurreko Jet Set esklusiua izanik Xboxena... Txuro nahiko, Bai, bentsate... bide berri batzuk eta ala, freskotasun puzkat. Gehi grafiko guztia berri. No. Beste denak. Autoran eta danak sartu gara, ez lan dekontu. Mortu. Igual toki baden jo sartzen dituzte, San Francisco esa parte... Hori da. Bai. Ez da bezi gara gutxi, Hartu. Hau. Zer lizentzizena izango da? Megatron, ez da Positron. Ez, eta osgarren urte aurreneko... Edizina, bai. Ez da radioaktiboa. Venga. Ostras, baina honen hostien Jet Seterako etxen bida,
Bueno, de hecho, Jet Set zan lehenengo Xboxak zakarzkin jolasak, bi jolas zakarzkin alde batera. Disko berdinan, zala Sega GT 2002 eta Jesterra de Future. Oraindik horratzen daukadan. In the frozen north, we know only one way of life. We know the thunderous crash. Ez jarratzen dabe, DLC pila garatzen. Jo, independente haukat Age of Empires laua. We know the bite of cold steel. The roar of fires that consume our enemies. And at the moment of peace. Gero gorren gozoanak entzu dutaz, gero remonte bilapur bat, DLC honekaz eta azken dire duke garri doako gauzatxo asko, eta gero zibilizazio potentiek eta horri jaurdain pegotzen dira. Eta orokorren gozo nahiko botu dauzela, baina, klaro, bigarrenan indarran aurren... Ja, eta bueno, ez dakit, gaur egun RTS-ak alako indarra daukaten, garai hartan modan zauden. Ba, eski bigarrenan DLC-ek eta horrekaz jarratzen dabe, eta nik uste dut bastante jente gehiago batzen dabela, laugarren agaz baino. Dungeon Speed izango da. Gente gorrotu lehenengo Dungeons, eta ni pasen doan da simpatiko gainaten, oza, beste munduko etxatzen barik. Osea, niz da gorroto izateko, ez, baina ez da ez zan eretzako jolasa. Oda, action RPG bat nahi bat ibili, naiz Minecraftenean ibiliko zeurazki, ez dakit, Diabloa o Path of Exile dia. Hau ere irailean. Este bat... Bueno, preste iraileko lehenengo erratxa erakoz, gute izan. Ez da. Txamaiera bitxiz ez. Bai, pentsatzen eso zirtengo zala. Ja. World premiere. Ladies and gentlemen, admirers of the mysteries of magic. Take your seats before the lights go down and the curtain rises, for our next act is about to begin. Are you sitting comfortably? Are you prepared to witness Watch closely then, and let the shadows tell their story. Behold, the famous Jacob Menturo, stage magician extraordinaire. Londres da, bentsat. So brilliant were his tricks, it cast 5 long shadows behind him. They called themselves Masters. Through a deal with the devil, the Masters sought yet more power. Totalmente. Their deal demanded a sacrifice. Bizarra horreketa, In the darkness, they chose Jacob. Jacob was trapped in Argo Deathloop zan, ez? Izena zuna? Deathloop bigarren bat, baina beste momentu baten kokatzen dela? Ez, baina agartu dire garatzaileek, Uppercut Games. Bai, orduan. Eta Focusena da. Focus... Ez da horren argitaletxe bat. Guzti datena, baina, bueno, Focus desberdinek hartu nahi bentzit.
Eta gero South of Midnight, hori lotezito hori dauka. Bai. Bueno, kurioso, Oso berezizia. Eta metu borroka guztian magia bitarte izango diala. Bai. Shooter bat azkenean, ja, immersive sim kutsu badeko egotoa, joku niri ondo trobe egon. Bai, azkenean gogorazten ditxan danak, ez? Niri bentsat, bai eusoketik hasi eta... Bai. Bezala da bestia, Dishonored... Bai. Txurona bentsat. Tropa napoleonikoak. What would you give for victory? Zutan? Your life? The lives of your sons? The line between victory and defeat is thin. What if you had within you power, terrible and divine, to destroy your enemies, break their will? Would you have the strength, the resolve to wield it? If destiny was there, within reach, could you sacrifice everything? For your country. For your empire. Napoleon de Abrostaria. For your emperor. Hau berria da, ez? Hori da garretxe gonda, Igual bai. Napoleon, bai. Valor Mortis. Buah, ez dizonatzen batera. A ver. Eta literalki Napoleon, Ez que pintzas joan. Hai. Bethesda. Oinartien Bethesda dagoen ezera, que txorra bala ez dira, Umbra's full of thieves. Eta hau, beste bat. Itxura guztia. Jo. Don't take this the wrong way, but we've been watching you. You've got Osa, Bethesda azkan handietatik diala Starfield, Fallout, The Elder Scrolls... Ez errez. Claro, baina, Bethesda barren suposatzen sartuko izela bestean, bai, Machine Games, Wolfensteinak, Arkane... Welcome to our Thieves Guild. Our members will show you the Igual ez, ropes. igual Zenny Max This job ditzelez. is going to need every trick in the book. Izendatuko da esan, baina, bueno. Should arrive tomorrow. Some jobs call for slick Jo, distractions lehen, and Elder Scrolls Onlineek ekitzen bazen. but you never Trailer, truly know what's ikaragarrizek, behind cinematika batzu. Buah, Or if that's not korona your dago, style, Osea, atrele da. Lengua ikusten badago bain be, flipantia dela. Bai, eta gero horregaz etxemen histori moduko bat, hainbat jarraipen moduko kibi esan. Joan hau, a ber. There's other treasure all around the world, if you know where to look and are willing to fight for it. In-game, bueno, ez da in-game trailerra dian, baina... Kasi gazen baten da... Whether it's fortune, adventure, or danger, Esto bai ez. the Thieves Guild has everything you need, as long as you're willing to take it. Don't mind if I do. Hands off the cheese. I got here first. Oh.
Vale, zea da. Flight Simulator da. Flight Simulator. Baino lehenengo titulo hori paragura eman dit. Bai. Jakin nahiko nuke, bueno, da Europatik antzekoa esan beharra dago, zenbat DLC atera dituzten estatu batuean. Eta munduko beste parte batzu daude, Ego Amerika adibidez da, Osa, horriblea. Bai. Barik, Beste da pingorako, Bai. Flight Simulatorren desde... Bueno, ez da DLC-are, Lander, da bi hilabetetik behin sartzen da edukia. Osa, aurreko aztak zein izan zen, Europako uste zonan bat izan zala. Zena, hau ezin dituta ez saldu olako eventu baten. Eta beti izaltzen da bezalako. Ja. Urtero. Gainera ez da izaten izuarrezko bekuntza, Osa, ikusitun zona horietan detailatua dago eta ja. Gero, igual aeroporto batzuk eta sartu dituzte. Gero hau sartuko dute Reno Reis izango dela. Bueno, ez da Reno bakarrik. Baina, bueno. Ez da gitoki honenan Flight Simulatorran nuntziatzeko hau. Jota, igual bako zuen aurkezpen ultrapotente bat, bai. Yet it cannot be seen. The wind passes without a sound. People move within. The Moists move in secrecy, renowned for their mastery of Azken aldean ze boom izaten nahi da txinatar kulturan oinarrituta den jolasetan, Hori Ja. gehiago. can remain untouched. When all is Hau berez ja astreneta da guztet, the battle has only just Laizte pelikulak eta dana, nahi ustez. Bai. Jo, ibilin ezolako Souls-like baten txinan oinarrituta dauna Game Passean aurrekoan atera zana. Bueno, ateratzen nahi jarri intzuten behintzat. Fallen Feeders, ezkin, izena... Hori da. Baina ez da... Osa, ez zeon geizki eta aurare txinan da. Baina ez da... Raro izango litzaiake hau izatea, ze hau... akzio askoz gehiago dago. Ez hau beste da, Ja. Where Windsmith da. Berez, igez, estren esan, uste doako dala ganera. Beitu. Doakoa, ero Game Pass, ose. Doakoa. Bai, Bai. Osa, rollo, genzin impact izatil, ez? Hostia. Vale. Baina, bestia, Demons, kurs izan da. Lasela, ikusi. Just like my father. Mother. Hau horrekoan ikusi genuen, ez? Porque irratsaioan komentatu genuen trailera. Bai. Ni nau komentzitzen. Igual ze izango naiz, baina estetikoki oso arraro iten zait. Letrak, bai, nahazten ditu gauza batzuk modernoak, beste batzuk oso kargauta, beste batzuk oso garin, rarua. Ikusiko gu, gero igual ondo funtzionatzen. Nire dana guztiate, zenbaki ziren dute. Tobia zenbakirik kolpik emoterakoan. Igual kendu leike. Ja. Atarako da de zeu. Ja, hori, eneon fijatuta, eta arrazoa guazu. Ez que, modernuena zenbakiak ikusten da. Aleiko zatu. Osa, Castlevanian be... Egoin zen zela, sinfonia duten nahi den zenbaki ikusten, baina... I've always wanted a pet Belmont. Principio ez da roguelike, orduen. Antxero guztizeko, jazta guztizte, harrita garra izan gantxen, roguelike bat da. I am Rose Belmont, and I will hunt the night. Iraia. Ui. GTA noiz da? Urrian o azaroan? Vale. Azaroan. Azaroan batetik urtarrilera. Botxaiera arte, Osa, supente... Ja, baina esaten da, bueno.
desde luego, azaroan batetik aurrera, ez. Some years have a color to them. Ghibli estiloa. Oso, bai, bueno, oso politxo bentzat. A haze that Ghibli baina seems to fill zarragoa, the ematen world. dago. Bueno, esa da oso Ghibli. In its glow, Eskia bera, Ja, you discover wonderful new places. Dear friends you always needed. Zer izango da? Undertale-ena? Porque ahotsak gertatzen dianen zahata horrek Undertale-ena akoratzen. ja, baina Undertale-eko horrek hartzen dut Ja. RPG klasikoatatik eta orduan. Ustero politzeko, rollo... Zintxanen aslan zan, zintxanen pijo kutxe dekoz. Holako, bai, uda pase diena, eguneroko atasunez, eta gizer. Halako asko dauz, baina, bueno. Ustero politzeko, ez da... Grafikoki apurtxo eto betxi fateako. Kutxe. Ibarium. Ba, nik usteate, Txuraz, bai. Zerbait diferentea behintzat. World premiere. Ibarium. Lander. Ai. Berdi bat agertzen bada, kolore berdi agertzen bada, baina da. Shin Megamiren bat hortik, baina... Berdea zeatik, galdetu alizke. Persona gotxak kolore badeko, eta filtrean agaitxik zigarren Amigo, ona berdi vale. izan. Ez dakitzea. Shin Megami bat egoan. Ja, Asko horretik. ikusten hor. Baina... Bai. Listo. Hasta ahora Aurretik guzko saiatzea. gehiago. Ez da berakosko gehiago, baina... Listo, bagoaz. Ja, Ander, Hau ikuste hon nire urtiek eta urtiek. Ja, Baina oso gutxi irakutzi dute, ez? Bai. Hori, eurokoetan, sastioetan filtre dire diseinuek. Arte kontzeptuala, pertsona protagonistana eta hola. Baina ez dakigu ez. Activisionen World Premiere, Call of Duty zin. Call of Duty, ja. Emoten daukalo dute. Bueno, aurrekortekoan ikusi denuna Call of Duty itzula bat ematen, edo zer gauza, ja. Ja. Zin esateko banjo nantza zozardeko hor, baina ez da banjo. Aspiro igual. Aspiron zurmuruko dira. Bai. Bai, ezta? Bai. Zerra egiten zaiten Activision ikusi eta Call of Duty ez da jolas bat ateratzea. Nizien hasien oso Aspiro salia, Ja, nirez. Bera ikusi dut, protagonista bastante diferentea, O nik memoria bintzat. Osea, berdina da. Remake eustot. Berdina protagonista, baina osea, diseinua, ez da. Enbien, Crash Bandicoot de moduen lehenengo 3 Spiroan remake eken biesan. It's my kind of night. Alarms are ringing, bullets are flying, What you do that for? My fingers slipped. and every copper in the tangle is on my tail.
Ez zonolako jolas bat, alako... Let me introduce you to some of my Clockwork Revolution diozu, baina hau, ez da, no? Bai. Even my schemes have schemes. Me, I prefer to make it up Hor as bai, I eh? go. In Silence, igual bai. Oh, you'll have better odds getting through without me. Everyone knows you're easy pickings for someone with any sand. Then give my regards to the Sandman. Cheap rubbish. A corpse in hand is worth two in the grave, as they say. Bat behar diot estetika eta estenatokiagatik, eske bestela. Bai, eske... Ezotik etxik usen duen nahiko arretxo eskule zerak, More puntu honek. Zeteler originalen ez Ja. boten lako esan honek. Baina txerona, justen da, ez da egizan. Put in the heist tonight, yeah? Morgan, get to that crane to lower the ship. Greetings. I am the Miracle Industries auto-loading crane. If you have the authority, I am at your service. What happens if I fired a few holes in you? The lift is now unlocked. Deusek se generan alarma. Ah, defeat! How sad. You were all doing so well. Do you expect us to go quietly? Well, I certainly don't expect any trouble from some of Avalon's most disposable citizens. Hello, frightened human. I can get you out of this. Bai, ze denboran bide egiten bitzen masean honek, así que... You've just jumped about 25 years back in time. This place, on this day, is ripe for changing the course of history. This life ain't one for granting easy choices, but I just found a way to control the past. Change who's in control. Make things unfair in our favor. Brought you a little toy with a big mouth. What a proper little villain. A better villain than you'll ever be, you decrepit old soak. The pimp, the plod, the priest. Who do we like the least? Oh, it's different how they do ya. The ways they stick it to ya. And when they're done with chucking it up the old downstairs, well, they're all gonna screw you in the end. Nothing's ever given to folk like us, especially not the future. But this time, we've a chance to steal it. What more could an honest thief ask for? Stairs, well, they're all going to screw you in the Oso ondo. Diseinu bat egiatez horren beste guztetan, baina... Txuro kurizoa, ez? Bendiote divertigarri txemoten du. Coño, konsolerako esklusibo. Joder, hasi da topera. Lan ondo joan zan, ara berri batera zase ginen, eta esan bine gaur. Clockwork Revolution is an original Buelta experience esklusibo full of intriguing characters and incredible world building. And it's an Xbox console exclusive coming in 2027. Thank you so much for joining us today. This is a milestone year for us. A ber, ritmoa beti ezala ondo izan da, ordu eta piko, jolas asko, baina nahi bombazoa falta zait. Ez ba, oina ateratzen, aurrekoan Call of Duty izan zana, hori ez Mercedes berriz. Bueno, ja hori agarea. Hori, Choice and consequences. Incredible games from our partners. Nik uste beste bitxeko bat egon zela, State of Play zein Summer Game Fest aurten. Osa, niretza bombazoa da izela ezke Halo berria, Fallout berria, o The Elder Scrolls. O zerbait totalmente IP berri bat dana haundira jotzen duna. One franchise that has been with us from Bai, the gauza beginning, txukunak it's egon called didez, baina esateko Now hola, it's buah. bigger than ever, with a new Ze ona, Modern Warfare later this year and a movie on the way. Last month, the teams at Infinity Ward and Activision gave us a glimpse of the story and gameplay. Today, they are back
with a first look at DMZ, reimagined in a way that only Call of Duty can Osea, do. favorez esan berriz Call of Duty ez dezutela bukatzen. Oso, ulertzen dut Call of Dutyak asko salduko du beti. Baina beharrezko hauka azkenean sartzen. Hasieran sartzen bazure. Eta golako showcase batean Call of Duty da jendia bilatzen da bena. Zen nik uste Call of Duty erosten da bena, erosiko da bela, eta ja. Eta igual ez da ikusi behingo hau. Ez dakit. Gainera, irudi bastante erakutsi dira. Kara, hau da zean da. Ipar Korea. Ipar Korea eta Ego Korean arteko gerra suposatzen dut. Zonoko estia. Betxekilo interesgarria dagoen, bai, Hau uste dela DMZ, osea, Tarkov estilora planteatzen dutena, mundu irekia eta estraitu berdezuna. Eta hori da duan saltzen da gana, ez? Jode, ba... Santibatuan egumaten da, bez? Ez dakit. Baina, hirugarren joku motia dakarrena, oza, dakar, single player, kampaia normala, multijokai normala, eta gero hauze, ez dakit. Eta bestea, Lander Warzone, baitare, laugarrena. Claro, hori aparte, do. Bai, Warzone debalde da. Hau, jo, pentsatzen ez, debalde zan, ordenpekoa zan. Baina, eurokan iragarri bien, ezpen izan, zebez, Zau barri zehazken dien. Bueno, DMZ bat egin da zaukaten, aurrekoetan. Baina, uste dut lehenko biderra sartzen dabela joku nagusi baten, ez? Edo, holako zer Ba, hori ja, ez dakit. Jo, eski ja joku zinak egoti da, jalutetan. Zaspantzia hau, baina... Ba, nire ere buruen sartzen. Extraction shooterrei gertatzen da izai pixat hero shooterra, bezala. Ja, merkatua saturatzen nahi da. Eta gainera, behin saiatu zeanean DMZ batekin, eta ez dizunean funtzionatu, arraroa izango bigarren saiakera baten funtzionatzea. Zer gara, ez? Motela, ez? Baina, ikuspegi zer eta... Gero Call of Duty-nea beti hola iteute, oso taktiko saltzi zute, baina izaten da... Izaten da, foioi bat, hone gantzutxika. Osa, taktiko zatasun puntu hau, Tarkov batek eskeni aldizu, Call of Duty bateia ez dut uste. Was that the HVT? Hey, fuck the HVT. Let's just go to Expo. Oh, fuck! I got you, man. Ba, ez da, ikusten gauzen nahiko desberdina da, ez? Call of Duty noiko... tiroketadatik. Zintasinioa ikuspegi zebera, ez da hitz. Nik uste gero kamera olakoa ez dela izango, jolastekoa. Baina DMZ modua, Extraction Shooter beti hola azaldu izan dute. Ja, bai, hori. Kuriosena honena, zera, bodika moietako batetik grabatuta... Bentzete, girotxina, zaharraz baten da, Ba, ikusi dako da, zela da hon, osea, nire adibidez, dare Call of Duty batzu guztago batenak. Bai. Ban... Pero hori bai, urtengo da 80 eurotan, eta ikusiko. Bueno, orain ulertz... Bueno, ez dakit, leheno esan zuten Game Passean aterak zutela, baina orain... Ez dakit ez ote zuten zan kenduko zutela hori. Bai, lehenengo urtien ez dira urtengo... Hori da. Call of Duty barrizek, Game Passean. Ez que horretzako lardi loitu importante da.
Osa, izan dauna, jolasan ez eta txarra atera, ezkain beste saltzen du ingresu horiek galtzea Game Passekoatik. Aunque egia ere Game Passen, seie bat eukitzeakin Game Passa ja zein dezula. Kasi hasi konpentsatu ezula jolas erostea, orduan. Oda bakarra altzena aurre egin, GTA-ari. Da, lata be... Pues listo, jode. Berriz, lehengo urteko, bueno, kendu iten deto ointzea, Game Gears of Warrena, lehengo urteko kagada aipatua izan zen, kalbotutikin amaitzea, eta berdin egin dute. Bai, eske aurten ez da beokin Xboxetik ezer handize, zero. Eurena na, bentxez, zero. Osa, bale, giozo. Bai, baina Gears of War anuntziatuta zegoen, eta gero behaien saga principaletatik, ba hori, remaikak, remake remasterrak edo eduki gehigarria. Baina Microsoftetik ez deu importantetatik bat bera ikusi, Bethesdatik ere bat ere ez. Keba, nahiko, zenua barrizea hau ikusi dugu, bale, baina... Ez, a ber, ikusi dituen jokoan niri gustau, ba, bueno, ze ondo zetxukun, hola asko, ez? Egon di asko ez dena gaizki, baina ino bat bezola esango nebana, jo, zelako gua hau iristeko eta probatzeko. Gehiago igual ikusteko jokuren bat, ez? Gameplay bat, edo... Osa, ikusiko berrekoa berri batzu plantatu dituztenak nola ateratzen dian, baina ezke arraro iten zait. Lander lehengo urtean, esan nuke saga principaletatik bat bera ere ez zutela... Ez zan egon mugimendu handirik horrez. Osa, Gears of War bera ez dakite aurkeztu zuten aurreko urtean, edo lehenagotik zegoen. Uste dut dela bi zintzela aukerzpana bien, Osa, ezin dituzu pasatu bi urte handi bat, aunque sea trailer bat o teaser, bueno, a ver, teaserra segun non. Hori da, 2008 lauen bai. Gears of War idei, bai. Ez da hit, nahi... Osa, bai, ez dela bi urte, hemen nabilia guztien titularra, da, ezagutu duen Doom The Dark Ages, Fable, Perfect Dark, ez estatu indabela, eta Gears of War, osa, esan gutxetoniko Fable eta Gears of War estrene bari dauz, eta tartien ez dagoen, bale, Forza Horizon edo ikusten hortik ez, betikoa, baina ez teko gogoan nolan Xboxen estrenaldi benetan potenterik, ez que... Ez da hit, oso arraro iruten zait. Betikoa, beti inogun, ez da? Xbox hauen dabil suspertu gure inuntze, baina ondinoko faltetan jakoz beste urte bat edo bi, horretarako. Eta jo, oza, Fableen azkenien, bale, itxurona deko, baina atziperan duten dabe. Gears of War, ba, bueno, lasterrator, ok, oso ondo. Eta gero eurenak izen dira azkenien, zera, State of Decay 3, ikusi dugu hor. Bueno, Resonance beurena berez segiz izan, Eta itxurona auki dugu, baina ez da bez holan potentien artin kokatzen samonekinik. Eta zenua bardin, itxura oso auki dugu, baina ez da pelotazo horretarikoa, orduen... Bestela idea gordetzen pelotazo guztiak konsola berri atertzen daneako? Ateratzeko konsola ziratik ateratzeko indarra handiakin, oraingo generazioei hori atxikitu izan diagu asko, ez? Aterazianean bombazoa falta zitzaizkien, bueno, ja jolasak falta zitzaizkien, baina bat ipa bombazoak. Kar, igual hori iten nahi dia, baina hori irutzen zait, dala... Peluzera jokatzi, jai desauzen praktikoki, osak... Ez da, ni oso hotzlan hau aurkezpenak, egia da, orduete tapiko izan diala, trailera, beti izala, hori izkertzen deuna Microsoftena, oso ondo. Baino... Ez da... Ez que nintzako pertsonalki zega izen da hemen dara mogido bena, Bi personak hasta Crazy Taxi gaz, bale, Crazy Taxi ez da inoenik inera ez pepino bat, baina bentsat posik izte dutzi zozer. Eta gero Clockwork Revolution hau, ez da la berez usteot Xboxena, nahiz eta esklusiboa izango ganta hori dana.
Bai, horregu biogolan, ez? Eta Call of Duty, bale, Call of Duty ezin dezu saldu. Azkenengo jolasa hartzen dezunako, zea bezala. Bombaz handia. Bakit Call of Duty Microsoften dela. Eta bakit errentarrizantasunatea behar diozula, pagatu zein zen, 67.000 milioi zian, euroak. Activisioneatik. Bai. Baina eski, ez dakizuak gaur erdian ateratzen bada, berdin salduko gula Call of Dutyek. Bai, da marketing kampaina beste non dibiratu behar da. Arrazken neuretzat errazena da, hau aurkezpena preste dozu, eta sartuta hartien Call of Duty bideo, eta listo, baina hona samaintzi. Nire ustez, Call of Duty ondon azaltzen dizuna da, zeak, YouTuber eta influencer hauek, saldutuko izue ongien. Ez da hit. Ba, hori iragarpenen bien ondela batzuk. Osa, listo, hori zen da, aurreratu nahi izen zari, aurkezpenatara, eta Call of Duty aparte erakutsi, bale, ondo. Baina ez emon zure aurkezpeneko azkenengo txokoa. Eta gainera joko modu bati, ez joko principalari ere. Ja. Ez da hit. Ja. Nik uste bihar irratxe oso izango deula, ez, Lander? Guzti haueatik komentatzeko, ez Xboxena bakarrik beste hauzeatik, baina... Beste anak, bai. Ez da hit, preocupantea, nahi irutu zait 2 urtetan kale indezunean ja... Hirugarrena hau edezu ondo egin. Nik uste urren urtean aprotxatuko dutela, ez dakit, ja imaginatu nahet, hardware berria... Igual anuntziatu ez, baina gauza gehiago erakusteko. Ja, baina, hardware berrirako besegurunik salto azapun azikera batetik, horrengo urte batzuk trantzizioanak, ez dakit. Niri, eta Xbox azkenik urtitan, euren esklusiboak, ez dizti bapes erakartzen, orokorrien. Ez dago lan bat inoten aukrestu da. Eta hori, azkenin nabarmenena da, zelan barrero bolte izen esklusiboatara, ez? Edo betxet itxura hori dekon. Bai, batzuk atera dituzte, ez gehienak ere, Osa, Gears of War eta beste pare bat, eta gero ze ikusi duguna baita ere, harritu zeiana jolasorrei nola zan, Cloud War Revolution hori esklusibo ateatzea. Karo. Ba, eski, sabiz, Forza, Halo barriz, Gears of War ya, baina PlayStation postera eruten egozera oinartien, eta oinoko pasabiz hortartien, eta ja sabiz iragartzen ez, atzera boteko gara. Vale, ba, oso ondo, baina, eske, beretan, Vale, Assassin's Arman estrategi barriz izango da, urrunduengo gara PlayStationetik, marketing jarra mongo dutxago, baina ez teko zo marketing jarra moteko guzarik. Ez da hitz. Lander, esan... Eta daukan estudio guztiekin ez eukitzea. Ja. Eta ez da berakutsi Arkanen Marvel's Blade. Potente, azken Marvelen joku da, Blade ez da igual pertsonarik superheroirik ezagunena, baina publiko orokorra erakartzeko beste igual bai, zentxe dabiz horra zinera hartzen be bai. Machine Games be, zebez, igual oindela erratiboki itxeatara bien Indiana Jones, baina ostras. Eta Zenimaxekin pila dauzkatela tartean. Osa ez dala Activision bakarrik. Eta Bethesda. Ez dakit. Nire nahiko hotz. Beste anaz oso polse joanaz, eta petxetan noan Xbox beto pere betxelan. Ez eta personagaz nila posiratu nazen, baina, espero noan baino eskastxo orokorrien, Petxet, joku barri handi bet espero noan Xboxen aldetik, eta egon dire batzuk, baina ez utxun hori betetako besteko. Ez que, esate ez una personana, bai, baina ez que persona ez da Xboxeko bere estudioa o esklusiboa ez da. Hortaz... Ez, eta gehiago mobiduko dugu beste plataformanetan Xboxen baino. Kuriosoa ez. Personain jolas japonear bat izan laizkena Xboxek anuntziatzea eta PlayStation bat edo Nintendo bat izatea, baina, bueno. Bai, euren estrategizen partea azkenien, ez? Zaten, venga, jagarko dugu, joku japonera jagarko zure aurkezpenatara, eta holan jentik ikusko du, alakoak, baina, klaro, zure, joku horren publikoa, egon leke Xboxen, baina gizau dago Switchen, gizau PlayStationen, hasta horren agaiutan, gizau dago. Lander, ezagun nuke Xboxen urteko eventu handiena hau dala, ez? Zer bestela pentsatzen nahi naiz, haidiala distribuitzen anuntzioak. Ez da, beste urrengo leste etorriko dia Gamescomna, gure ustet uda erdian izaten dela, abuztua. Bai, abuztu erdirantza bukarantza izaten da, baina horrek egarpena gitzi goten dira, hor gizau da jokuen hori asoki azkenien erakusteko, eta... Osa, anuntzia goten dira beho nitxosko jolasak edo... Bai, hor Geoff Keighley barrero, ez?
Summer Game Fest eta Game Awardsetek aparte, Opening Nightlife etxen dugu, Gamescometik, baina ez da izaten nola, beso zer egoten da, baina ez da urteko kitaldi handizena, ininik nira, bez. Ba, bueno. Orduan, bueno, Xboxena bukatute, oin azkenengo inkogniti ez, azkenengo zalantzia gatzeako, Nintendo dala. Zurrumuru dana bideratu dozkue aste artera, baina momentuz ez da bezan ez da Nintendo. Normalien egun txupare bat bai emoten dauz direktak iragarri aurretik. Orduan, egizea Star Foxegaz ez ustekoan heldu jakule, baina joku baten direkta ez ezala orduen igual. Albila inori, Star Foxegazen bien gau erdi zen, esan direkta gongo dala, eta horretik minutxu batutera direkta hasi. Joku bategaz alzuen, direkta handi bategaz, ez dut uste hori etxeko moduen egongo dezenik. Orduen, pentsen aiot, aste hartin ez dela izango azkenien, igual aste azkenien, edo apurtxo berandutuko da bela. Baina insider handizenak esaten da bez, bai egongo dela direkta, Osa, ez da bela kale ingo. Orduen horbe iragarpen handizek espero dire, bat ez be Switch birako, da beste hirugarren nabe egongo dira, klaro, baina bueno. Ez que nik uste importantea da Switch bi aterazunetik olako handi bat izatea. Bai, eta udarako joku pila eki, ez orduen ikustu bai ingo da bela orkezpena. Osa, hor datoz, batxik izango baian dizen, baina, bueno, Fire Emblem deki, que igual gukitzago moten garrantzan diri, baina azken urtietan Nintendo niperik handizin eta koan bilakatu da, eta laster estrene bihar da. Osa, bakareko iragartziaren direkte maten egin bihar da. Eta gero, besteanak, ez? Okarina deko hor, zurrumurrue, udako beste hainbat jokutsu dauz. Eta nik uste egin behar ala Nintendok, eta konturatzen ganerako, horre susten iragarko dabe, eta gitsi falteko da ikusteko. Ba, bueno. Osa, ez dakitz, bai, apuruet betiko lez Xbox egaz azerre, betiko moduen. Bai, hola, nitsi birko dugula. Ba, bueno. Bai, alatabe bi ere gongo da, komentatuko da dana. Digeritzeko denbora izango dugu. Hola, hori da. Hori da. Loin hostian, beti hobeto pentsatzen dela, eta... Bai, eta bezerekin geratzen gan. Eta beste iragarpen danak azbe ilusionetako aukeri beko dugu, osak, nik uste bizer beste egun bat izango dela, eta mongo txago gurre irratza joan, ez? Hori da. Ba, bueno, hemen txausten dugu. Bai, nahi txu Hori da. Venga, equipo. Azteu gara dukatu. Agur. Bardin, gongo gara.